Burlata eta Algortako norbanako ezberdinek izadik gurasoekin etxera egitasmoa sortu dugu, izadik askatasunean bere gurasoekin bizi behar duela aldarrikatzeko. Iñigo Gutierrez Algortakoa eta Maria Lizarraga Burlatako presoen alaba da izadi. Urtarrilean jaio zen Valentziak eta geroztik amarekin bizi da Picasenten amen moduloan. Beste hiru ama euskaldun eta txikiekin batera. Aita astean zehar, behin edo bitan bakarri ikusten aldu tarte txiki batez, elkarren ondoan bizi diren arren. Hau dela eta, amak Mariak zaintzaren pisu oso hartu behar du eta aitari bere aita izateko papera ukatzen zaio. Bere alabari lotutako kudeak eta guztietan, medikuara joatea adibidez, ukatua duelarik. Hori gutxi balitz, etengabeko trabak jartzen dizkigut hurbilekoei komunikazioak familia osoarekin egiteko, izadik aita ikustea ukatzen dutelarik. Hori dela eta izadik behin eta berriz ukatua du aitarekin egoteko eskubidea. Dispertsioak ere ondorio larriagoak ditu oraindik ume txiki bat tartean dagoenean. Bere inguru naturalea lesteko eskubidea ukatzen baitzaio. Ezin da kalera edozein momentutan atera bere beharren arabera. Gutxi ateratzen da orain, Valentziarako joan behar dugulako senideek ateratzeko. Hori dela eta senidek maizago jitsi behar dugu Valentziara. Eta bisita gutxiago, jende gutxiagorekin bisitak aukera egiteko duelako, horrek guretzako daukan esfortzuarekin. Hanpisu bat alokatu behar dugu, horrek daukan gastu ikaragarriarekin. Umea ezin da bere inguru bilan ezagutu bizi, eta horregatik ez du oraindik ezagutu birramona edo lenguzu leguzina batzuk ezin dutelako bidaia araino egin. Umeari bere inguruan eta bere herrian egoteko aukera ukatzen zaio, hiru urtez Valentzian bizitzera kondenatuz. Onartezina da, hiru urte beteko dituen egunean gainera gurasoengandik eta ordurarte 24 orduz egon den amarekin banatzera behartzea. Eta gainera gero haurtzaroan bidaiak egitera kondenatzea. Espetxea ez da ume batentzako bizilekua, eta espetxeak ez ditu inondik inora betetzen ume batek dituen beharrak. Umearen beharrak behar bezala betetzeko eta setuak izateko kalean bizi behar du, etxean eta bere gurasoekin. Inigo, Ega! Hau txapu du